Atzokoan jaialdi edarra izan genuen, biak markagailu estuarekin joan zirenak, bata 22 eta 19arekin bukatu zena, bestea 22 eta 18arekin, eta ligaskaeran jokatzen denean, badakizue, hiru garaipen dituenak seguru duela finalerdietarako txartela, baina bi garaipen lortzen dituenak ez duela seguru finalerdietarako txartela. Eta garaipen bakarrarekin dagoenak ere baduela finalerdietan sortzeko aukera, beti ere ikusi egin behar zer emaitza ematen diren. Aurteko partiduak astearte, uztaileko astearte guztietan, eta asteazken guztietan salbu estu ematekin. Sainazio egun aurten asteazkena egokitzen da, eta hori dela eta berez Sainazio egunea jokatu behartzena abuztuaren lehenean. Ostegunez jokatuko da, eta hori izango da torneo honek aurten izango duen ostegun bakarra. Eta aipatzen nuen gizonezkoen txapelketa nola joango den, nagusien mailan naiz promesa mailan. Eta emakumezkoetan lauterdiko txapelketa izango duten 8 pelotari, eta horiek zuzenean final ordenek izango dituzte, hilaren 13 eta 14ean, lehenengo finalerdiak, horko irabazleak elkarren kontra izango dira finalerdietan, eta abuztuaren 20 eta 21ean beste final ordenak, eta horko irabazleak hilaren 28ean izango dituzte, finalerdia jokoan hor izango dute, finalerako txartela jokatu. Pelotarien aurkezpena egitera doaz, gu ere goazen pelotarien aurkezpena egitera. Hasiz Gerriko gorriz daukagun Markinarrarekin. Josu Agirre Mailoa, 19 urte dauzka, 2000 urteko martxoaren 24an jaio zen. Bere atzelaria, Azkoitirra dugu, naiz Lazkaoko klubarekin ari den, 18 urte bete zituen Jagoba Urangak, apirilaren 12an, 2001 urtean jaiotako dugu. Eta kontrari dagokionez, Gerriko urdinez aurrelaria Aitorre Zabala, Aldunarra, 18 urte dauzka, 2000 urteko azaroren lehenean jaio zen, honek esan ditu azaroren lehenean, 19 urte beteko dituela, eta bere atzelaria Andoni Gazkue, Nafarra, Larraintzargoa, gaurko laukotetik pelotaririk zaharrena bera. 1989 urtean jaio zen, maiatzaren 20an, eta honek 20 urte beraz bete berria dauzka. Gogoratuko dugu, hauen multzoko pelotariak, beste bi bikoteak, batetik De La Fuente eta Gamboa, eta bestetik Unai Alberdi, eta Aizpitarte direla. Unai Alberdi baiko enpresarekin aurre kontratua sinetuta daukan pelotaria da, Azpeitiarra, Jon Alberdi profesionalaren anaia, atze Unai bera nintzen, eta gero hemen bigarren partiduan Astiz eta Gorionda izango ditugu Jorizek ikuren eta Mariezkorna lehenaren kontra, eta Mariezkorna lehena esan da, bigarren atorriko zaion arbaiti burura, bala da. Mariezkorna gaur egun profesionala denaren anaia, etorkizun handiko pelotaria profesionala, eta nahirik ez zaharrena ere, etorkizun handikoa, eta Mariezkorna bigarrena gainera, gaur hemen nola ez, anaiarekin baterra, etorri da pilotalekora. Gatozen bada, atzera hemen piki batekin, 7 eta 3 minutu, garko jaialdia astera doa, eta gu ere kontaketarekin az gaitezen. Talen esan dako, gaizki eginak, gaizki esan dakoak barkatu. Zak atera du Agirre Mailoak. Ezkerra zatzetik Gazkuek erantzun, Itzi Agirre Mailoak, Urangak, eskuinez. Pelotak Julian Iparragirre laguna jarritakoa dira, ondo zaindutako materiala dudarik ez dago, naiz etarteka arrebote bat baino gehiago ikusiko dugun, hori aldela ere, ekidin behar da, eta pelotak asko zaintzen dira pilotaleko hontan hartzerako orduan. Ezkerrez Urangak, utxean markagailu oraindik. Atzera. Zabalak. Eraman Urangak. Eskuinez Zabalak. Atzera arrotuz pelota. Agirre Mailoa Markinarrak. Eraman. Antzu herria motea. Erna orain. Gazkoek. Gautarrik inbertzu arro pelota. Eta eskorra egin dio Urangari. Eraman. Eskerren joak dela pelota. Gazkoek atzera. Urangak bezetik eskerra Zabalera. Gazkoek.
Arreboteko zulondan jarri du. Ezkerrez nola laurenak eraman dutxetara. Ezkerrez txekan bertan Zabalak moztu. Tanto azkenean. Atzetik etorriz. Ulandak egin. Gorrien aldeko tantoa. Bat eta utz. Gorriak. Agirre Maioa. Eta Uranga edagozten horienak. Egin hori markagailua izan ikusten duzu, baina lasai bere ala konponduko dut eta hemen ditugu. Zakera Agirre Maioa atera du. Golea zerantzun du Zabalak. Agirre Maioa berri du atzera. Gaztet zeitu jaso. Konponduko da. Garrak. Kantxarrian, Estudias, Gaztet ondo jaso. Uranga zeitik ezkerrez. Gaztuek, eskarrenan jarri, Bigorriak Agirre Maioa eta horren mazon dira pelotaren bila eta Martinarrak. Baina atzera Gaztuek, arreboten eskua sartzeko tokiak goiko izan du, Uran Gaztuikerrak ez eraman, goiko salida bidali du, eta markagailuan lehenengo berriketa ditugu, banako berriketa ditugu. Hemen ikusten ditugu, geroko partia jokatuko duten, orduñak, Gori txegigulen amarrezko Ronaldinho ere dut. Egin bitartean, anuka partiak etantokakan. Agirre Maioaren bolea, Gaztu eta zerantzun, Agirre Maioa txokan utzi. Gaztu eta zerrez jaso, Uranga! Kantxarrien txapagan janutzi. Ezkerre Zabalak. Uranga mesetek eman. Ez duen ez dauten egizte, pero el papelitak. Zaregitu den kartuan, ere iparra laguna. Atzera Zabalak. Gauaren kuadra motekin. Bosteretik Urangak, golea Zabalak. Agirre Maioak arro pelota altzera. Ez da horrebotetik urrutu izango. Motibolea ez ondo Gaztuek. Ezkerrez Agirre Maioa zogera. Ezkerrez jaso, erriztek inezaren. Bote ezkerren Agirre Maioak ez duen arrazan nola eraman duen. Giparetakoa iekia Zabalarena. Pelota kanpora zona. Eta markagailuan tanto batezko Gorriak. Dieta bat horretu. Agirre Maioak eta Urangak du, Zabalak eta Gaztuek bat. Sakea. Joko Agirre Maioaren. Ikusten duzu ez, zeinen bizkortasunarekin doan partidua. Tanto Agirre Maioa. Etzen hartzen ari maute zerbait, baina zeinek ez dut hartzen. Pelotarekin ez dago jolazerako demora dut. Uran Gaztuek ere pelota altzera. Gaztuek aire zeraman. Agirre Maioa karro berriro, ea Gaztuek. Goleaz, gaman du. Agirre Maioa zekanutx. Garruzek ikusi du tanto egin da hor. Eta etxatazkira botan. Bileko berrinketa. Zabalak eta Gaztuek bi. Agirre Maioak eta Urangak bi. Zakera Zabala. Goa ikar. Arriba! Arroa intentzio guztiarekin Zabalak, justu izan du, eskua sartzeko toki Urangak, ezkerrez Zabalak atzeratu. Ezkerrez, bote txarra egin dio, ondo jaso du. Urangak, Zabalak Zabalera, Agirre Maioak ondo jaso. Zabalak, bolea azkona izan du. Ez du ondoko. Eta hortxe berda, gaitu zidatelu da, markagailuan Gorrientzat tando dakarren aldea. Momentu zezin joreka gehiagorekin partidua, bi berdingetarekin, bana, bina eta orain hiru eta bikoaz, Agirre Maioa Martinarra sake ateratzen. Ardo Agirre Maioa. Artu Agaia, botan dira etorrian, sake buruziko bolea Zabalak erantzun, Agirre Maioa botaretik arro atzeratu, bolea zerantzun dugazte, Agirre Maioak ezkerra zatzera, bosteretik ondo gazte. Ezkerra ziren gazteia. Zabalak da pelota. Gazte lanteretik. Ezkerra Agirre Maioak, etxatera, ezkerra Zabalak jaso. Agirre Maioak ezkerra zarro atzera bolea Gazteek. Justu hori izan da. Zabalak jokatu Agirre Maioak, Zabalak zerreta. Lurretik izan da Agirre Maioak. Ezkerra zuen Uranga. Oso nazian izan tanto da. Agirre Maioak Gazte fuerte da. Orain ezkerra ere sartu da Zabala. Ezkerra ere Agirre Maioak. Tanto politazo nazian izan da, segundo, Txagoz hartuko dituztela lau protagonista garen ezkerrez. Pena alako parte
eta izan dut gero, arazo gota izatea, Agirre Maioak eta Iruna. Bana, Bina, Irunakoarekin gara. Sakea Zabalarentzat. Eta beste gozatxo bat, bere bai, entzule, hemen antigoko pilota zaleak elkarteak, Twitterren bere tokia, jarraitzen nahi baldinak ditutu, antigoko pilota zaleak, gero, eta hori zituko gaituzu. Egun beko partida referentziarekin, urren basteko partida horrelapenarekin, antigoko pilota zaleak. Ezker txokotik urangak merketa egin laukagu. Gaztuek, Itxarrien etzide, Agirre Maioak Zabalera jokatu, Zabalaren pelota kalatzera bolia zirangak edaman. Gaztua pelotarik irugarren kadera. Ikosti egiziarekin Zabalera, lehenko eta lendo jasoa Agirre Maioak, sotaman ezatzera. Zabalak eraman bolia zirangak, ezkerrez ezkoan Zabalak, ezkerrez, Zabalera horrengan barruan dute bai. Gaztuek, arazoak orain gorrientzat Agirre Maioa zerari dago, uranga horrelari dago, Zabalera Zabalak Agirre Maioak atzera bakitza beretako. Uranga atzean da. Ikaina. Gaztuaren beretaka da. Zeitik ezkerrez urangak. Zabalean bosgaren kaldatik Gaztuek. Oiaz Agirre Maioak. Gaztuek botera jokatu, arrimatu. Zeitik ezkerrez eraman. Urangak eta atzera Zabalak soltamanaz azkeitera. Soltamanaz zuertzitzekoan. Eskuliz. Zabala jarretako pelota da, Agirre Maioak Asko behartu Zabala jarreta hartan, Zabalaren meritoa da. Eta lehenengo aldiz, urdinak markagaino horretik. Lau eta hiru. Hiru urdintukarekin, Bana, Gina, Iruna, eta orain, lau eta hiru. Aitor Zabalaren txasakea. Horra Aitor. Gero, laugarren kadra bat egin, ezkerratu da nagoen. Atzera Gaztuek, larreintzeko den pelota izan da, gero bota txarrak indio gainera orangari. Badauka ni lagun bat, arek dio, pelota lekuak egindako botea. Bueno, duke Gaztuari ezin dutuko. Bost eta hiru. Momentu zinelako utxartero gabe, eteni gabe, eta hor da Zabala zakean. Bolea zerentzen da Agirre Maioak. Zabalak iruperetik. Agirre Maioak Zabalera. Atzera Zabalak. Bosteretik urangak. Gaztue gauzik. Atzera urangak. Ondo bosteretik. Gaztue. Ezkerrez urangak. Entzarri botean. Gaztue lauteretik, ez txukan utzi, ezkerrez Agirre Maioak oso. Gaztuaren pelotaka da. Partiduzko lehiatu da. 10 minututan, zertitan pasakatu dira, etxean nire da, Agirre Maioak Zabalera. Zabaletik Zabalera jokatu eta punto. Ezkakitarri behatzen diturri modean zure dira. Urangakor golpetxo batek. 6 eta 3. Lau eta 8ko partzialarekin, Zabala eta Gaztu horretik. 3 eta 2 galtzen egotetik, 6 eta 3 irabazten dira. Bona Zabala. Bolea Agirre Maioak erantzun. Zabalera. Martinarra pasoa. Bolea Zabala. Aurrera da horrenga. Difereteko agotadu efektu eta guzti. Paso Zabala. Hola! Oranga. Lautik ezkerra zeman. Bolgaren kadretik atzera Gaztu. Ezkerrez, gailak, kondoguz, eguztuz azteiterra, nahiz lazkautu, barekin zerien, eta Zabalak orain, nazteko paperetan, Agirre Maioak ez zen oso, eta urdin galdeko beste zartu bat. 7 eta 3. Partiduko alderik aldea. Sakea Zabalarentzat. Zabalean dut egin. Uranga kondo pasatu Zabaletik. Gaztu atzera. Uranga. Zeian. Gaztu den pelotaka da. Gaztu Uranga.
azkenean Zabalak utxegiteko. Kampora bota du. 4 eta 7. Pelotariek utxarte txiki bat. Zeragokaren utxarte txiki hau pelotalekoak duen utxela. Eta bine guzkeba, etorriko da duzenea. Pelotaleko ontak gehienez, 250 lagun, 360 hor sartzen dira, baina egunero, oda guztien hemen emertzi jaialdi dira, eta egunero, berreun baten lagun izaten dira. Ezitan, markagailoak bukaratuko dizuet, bukeratzen txiki bat hartzeko, Agirre Mailoak eta Urangak 4, Zabalak eta Gasko, 3 gehiago. Ardu eta pelotainak hartu beharko guzartea, atxeena, eta seka ateratzera, ordiko Agirre Mailoak nazionala. Arriba! Gasko ezeite gerantzen, Agirre Mailoak. Gasko ezeite. Ezkerra zondo Urangak. Ezkerra zondo. Libre! Urangak egago ezkerra. Abiedra errarekin boterazio pelota baino, goiko txapela. Urangak aldu duen bigarren pelota. Markagailean berriro, 4 tantoko errenta horri nintzen. Zabala eta Gasko, irabatzen 8 eta 4. Saka atera du Zabalak, azkarra idoz Agirre Mailoa. Zabalak txupera. Agirre Mailoak azkarra. Eskutik atera horreko ikusi dugu. Etzera mala, biderekan una pelota horrek. Eta txapan izan du bere ibiliaren amai. Bederatzi eta 4. Zabala eta Gasko. 5 tantoren arrentarekin aurreko. Horrela Zabala. Arroa atera. Ezkerra ziranga. Barroan. Zapaitik bizartu da pelota. Eta handa egitzea. Frontezeko goiko bat. Libre! Arrebotako zidotik Urangak ezkerraz Gasko eraman. Zabalak gitarretakoa. Buena! Eta 4. Zabalak egindako 4 tanto dauzka, Gaskoko 3. Egindakoetan Gaskoek egindako 1, eskupeletari galdu. Eta gorrietan, Agirre Mailoak tantorik ez du egin. 3 galdu ditu. Eta bere atzera Urangak egin bat. Garrera Zabalak. Amaika eta 4. Urte askotan Azperekin profesionalizan dako Aitor Iruzka lagunare bendako gondala ez. Seguru Oriondorekin etorri zaigu. Behen ere oso laguna ziren, ala izango dira horretik. Zabalaren zasakea. Gado, ezkerra ziraiak egintzen. Gautik atzeratu Gaskoek. Oskarrian, venga. Ezkerra Gaskoek, ezkerra Agirre Mailoak garra batzera. Arrimaz dako ezkerra Gaskoek atera du. Urangak ez ditorra. Eusko erabaki du. Zabalak ezkerrez, Agirre Mailoak. Hilkeretik atzera. Bostelian. Epailari begira getutxua Gaskoek bera leogartu da. Pelotari ez dela hona izan, eta epaileak aurrako tauretakoak, manteronako atzeko tauretakoak Mikel Arraio ez zuten inolako zalantzarik izan. Okerra izan dela diazko. 5 eta 11. Nola azkertzunen, orantxa apertiako nahi zea. Zigoko pelotaleko izan dugu, garai baten frontizarekin bakarri genuela, ezkertareta egin zutela urte baira, ez da gizutela ezakit zematen zairen, baina estartzeak bere onura da dituko batez ere urte guztien erabiltzeko moduko pelotalekoa dela. Eta hemen, antigoko plazan dagoen ezkero, umeen txatzak dakarri pelotarako, falaserako ere ondo erabiltzen den. Agirre Mailoak sakea. Aigez erantzun Zabala. Agirre Mailoak hirugarren kuadretik, goitik ondo libratu da, Gasko bolea zeraman. Agirre Mailoak atzera. Gasko gaude bai. Urangak.
gaizki. Amarilaren kontra. Jarriko zinezko ditugu Zabala eta Gazteluetxea. Gartzailea euskaldun badigorri. Agirre Mailoak 3 galdu ditu. Beste 3 galdu ditu. Jagoba Uranga azteke. Zabala sakera. Ba. Pero Bolez Agirre Mailoak ondo erantzua. Zabalak erutzatu. Agirre Mailoak kortzitzen zartuko enteretak asko. Txokoan Zabalak azkarrez Agirre Mailoak. Bolez gaztuak. Uranga gauzik atera. Zabala. Eskuin Zabalera. Agirre Mailoak Zabalean utzi. Eta Zabalak atzeratu. Bada bai Zabala. Urangak azkarrez txokora. Diparetako Zabala. Eta Amairu eta bost. Amairu dituzte. Zabalak eta bostek. Agirre Mailoak eta Urangak. Bost dituzte. Zortzi tantoko aldea. Partidu galderik ondien. Zabalak, zaki Zabala. Urangak Zabaletik ezkerren azartu. Ezkerren zartu. Gaztuek. Agirre Mailoaren belotak abazera. Bolea zunela da gaztuek. Gorriak orain tanto dominatzen. Agirre Mailoaren belotak da. Arrebotera dikoa. Ez, hortxe galdutua. Botea. Gazterik ikastea egin dut. Hortxe galdutua. Txokoan. Zabalak eta Agirre Mailoak Zabala. Zerra ikastan, eta lehen, balea zago dena, gaztu izan da. Sei, eta amairu. Zakea Agirre Mailoarentzat. Telebistaz jarraitzen ari dela, eskerrik asko nahi. Arazo txiki baten berri eman digu. Eta seguro orantxe konpontzen dugula. Markagailuan gorrien aldeko 14. datu etorrian. 14 eta 6. Eta honai esango diguzu. 14 guazen orain da beto zuten duzu. Agirre Mailoak, ezker txokora Zabalak Agirre Mailoak, biparetakoa, barruan da. Zabalak kontrakantxatik txokora, ezkerrez Agirre Mailoak hortxe utzi. Gaztuek atzeratu. Agirre Mailoak atzera, bolea Zabalak eraman, ederki. Agirre Mailoak Markinarrak nola utzi duen pelota. Zabalean, 7 eta 14. Zazpieta malo. Esaten digu Unaik orain oso ondo entzuten duela. Ederki dio. Sakera Agirre Mailoa. Atera du. Botiboleaz erreboteko hormaren kontra jarrita erantzun du goztuek. Ezkerra Zabalak atzeratu. Uranga azkoitiarrak. Ezkerra Zabalak irutik atzera. Uranga bostarrian ezkerrez. Lauterrian, Gazkoren pelotaka da, ona da. Lauterritik jo, bertan jarri. Eta ezkerrez Urangak utxegin. 15 eta 7. Zortzi tantoko errenta. Sakea Zabalarentzat. 15 eta 7. Bitxia da, 22 tanto hauetatik sakez egindako bat bera ere ez daukagula. Sake atera du Zabalak bolea zerantzun Agirre Mailoak. Gaztuaren pelotak indartsu atzera, arrebote ondotik ezkerra egiztera eman Urangak. Zabalak txokora jokatu, jaso Agirre Mailoak. Eskuinez indartsu atze pelotaka da. Poduen Gaztuek eta arreboteatuz ezin Urangak eraman. Meritua, Gaztuerena. Eta markagailuan 16 eta 7.
Hemen etorri zaigu Iker Mariezkorrena laguna, gero Joritze Igurrenekin bikote osatuko duena, bere fitxa ekarriz, 23 urteko pelotaria. Gaztueren pelotaka da, 6-7. Urangak errebotean eskua sartu, pelota justu. Txapara eraman du, 17-7. 10 tantzoko aldea. 17-7. Geroko partida aipatzen hasi naiz, Iker Mariezkorren atzean eta horrean Joritze Igurren izango duela, eta bereien aurkariak Astiz eta Uriondo. Sakea Zabalak atera du. Ezkerrez Urangak erantzun Zabalak Agirre Mailoa jaso justu. Aurren aukerako pelota duka biparetako batek erantzun du Zabalak. Agirre Mailoak atzeratu. Ezkerrez gantxo Zabalera. Gaztuek eta tanto. 18-7. Bueno, bakeraz eta gero zulo hondiagoa dago. Lehenengo tantotan ikusi dugu oreka, bana egon direnean, bina egon direnean, iruna egon direnean, baina hortik aurrera, erabat partida utzi da, eta Zabal eta Gaztuek jan eta jabe ditu. 5-17. Hemen hori nintzen egindako tantoak eta galdutokoak errepasatuz, estadistiketan zenbaki likoenak Zabalak dauzkar. Egindako 7 tantorekin. Berak orain sakea. 18-7. Ezkerrez Urangak erantzun. Neurketa oso bizkordoa, lehenengo tantoak oso lehiatak izan balima ere. 24 minutu baino ez. Neurketa hasiera eta markagailua 19-7 daukago. Sakea Zabalarentzat. Aitor. Jaiatzez adunarra. 19 urteko pelotaria. Sake Urangak erantzun. Ezkerrez Zabalak. Agirre Mailoaren ezkerka da atzera. Toki hartzera. Gaztu oso ondo. Arrimatu pelota. Urangak ezkerrez eraman. Biparetako batekin Zabalak. Agirre Mailoak. Zabaletik txokora. Zabalak atzeratu. Urangak antxo Zabalera. Gaztuek indarrez atzera. Uranga. Ia zeitik ezkerrez. Gaztuek. Indartxo atzeratu. Errebotera dago pelota hau. Urangak ezkerra sartu da, baina ezin pelota eraman. Gaztueren meritu orain ere. 20-7. Atzoko bi neurketak markaga justuarekin izan balima genituen. Gaurkoan ez? Gaurkoan alde pixka batekin badira. Sake atera du Zabalak ezkerrez Agirre Mailoa Zabalera erantzun. Zabalera jokatu, Jose Agirre Mailoak. Eskuinez indartxo atzeratu Gaztuek, boleaz, kutx. Urangak, meritoa Gaztuerena izan da. 21-7. Sake Zabalarentzat. Astizek inari ginen, gero datuak eta egiaztatzeko bere fitxa eskatuz. Epa, karrik asko. Urangak bote txarra egin dio, sakea eraman du. Zabalaren biparetakoa eta bukatu da partidua. Zabalak erabaki du, azken biparetako bikainoinekin. Unai Astizen fitxakin eri mintzenean. Burudingo pelotaria 24 urte dituena Unai! Eta lehenengoa joan zaigu. Asko espero genuena, beti espero da asko, baina utzaigu alako partidurik atera. 22-7 bukatu dena, eta beti berdinketa kasurako oso importantea da, irabazleak aberajean aldea lortzea, eta gaurko kasuan, Aitor Zabalak eta Andoni Gaztuek 15 tanto karretarekin bukatu dute partidua. 22-7 irabazi dute Josu Agirre Mailoa eta Jagoba Urangaren kontrakoa. Orain laster bigarren partida izango dugu. Unai Astiz eta Aitor Uriondo batetik,
Joritzeki guren da Iker Mariezkorna. Bestetik, baina entzule, ikusle, guk ere utxarte txiki bat hartuko dugu, bigarren partidu ontarako datuak prestatzeko zuentzat, gauretzat ere behin eski, eta badakizue, Twitter bidez ere, Antigoko pilotazaleok jarrai dezakezuela, aurkituko gaituzue, aparteko aleginik egin gabe, eta gogoratu berriro emaitza, bigarren egun hontan, Zabalak eta Gazkoek irabaziteko 22-zazpikoaz, Agirre Mailoa eta Urangaren kontra. Antigoko pilota txapelketaren 71. Edizioa. Gaur bigarren eguna, genion atzoko bi partiduak edarrak atera zizizkigula. Gaur lehenengoan, ez dugu hortarainoko suerterik izan, zirabazi dutelako lehenengo tantoetan oreka pixka bat ikusi eta gero. Aitor Zabalak eta Andoni Gazkoek 22-zazpikoaz Josu Agirre Mailoa eta Jagoa Urangaren kontra. Bana bina iruna egon bai, eta gero ia urdinek 7 eta 3, 11 eta 4, 13 eta 6, eta bukaeran 28 minutuko lehia eta gero 22 eta 7. Eta orain, jastera dijoanen aurketan, hau ja nagusien mailakoan, lau pelotaritatik, bi nafar izango ditugu, bikote bakoitzean nafar bat izango da, bizkaitar bat ere bai, eta gipuzkoar bat ere bai. Garriko Gorriz, Unai Astiz, ja 24 urteko pelotaria, 1985ko ekailaren 10ean jaiotakoa, beraz joan den hilar egin zituen Unaiko 24 urte, bere atzelaria Aitor Uriondo, honek jaialdi profesional baten azperekin ere Lekeition parte hartu zuen, gizaburuagakak 20 urte ditu, eta kontrarioak Joritz Egiguren Tolosarra 22 urteko pelotaria, Urtarrilean 28an bete zituen 22 urte, eta Iker Mariezkorrena, profesionaletan dabilen Mariezkorrena bigarrenaren anaia Berriozarko pelotariak 23 urte bete zituen otsailaren 27an. Eta hemen gogoratuko dugu, bi bikote hauen multzoan, nagusien mailan, Mata eta Sarasa batetik, Salaberria eta Izurua bestetik, beti ere, eta askotan komentatzen duguna da, ez amena Antigon, toki guztietan komentatzen duguna da, 2 hilabeteko txapelketa batek aldaketak askotan ekartzen dituela. Bestea beste, pelotariak udan zehar, torneo asko, partidu asko izaten dituztelako, eta ez da erreza izaten uda guztiari batetik jokoaz, goian mantentzeko modu izatea, eta bestetik, lesiorik gabe, minik hartu gabe ere, udalari ustea. Horregatik, guk ere ordezkoen kuadrilla batekina dago daukagu hemen Antiguan, eta beti da, baten zina beste baten lesio atzoko kasuan bezala. Zubizarretak jokatu behar eta Zubizarretak Lauterdiko Mastarrekoan min hartu eta bere ordez Elola etorri zen da gauzakala izaten dira, gero Elola bere izan zen laukotekoan. Hemen segitzen dute lau pelotariak, Iparragi Gerre Lagunak prestatutako materiala probatuz, eta gero beti izan dakoa, materiala probatu liteke partidu hasi arte, gero material horrek pelota horiek bat dituzte zenbaki batzuk, eta behin pelotariak lanean hasten direnean, probatzeko gehienez botea. Ezin da pelota frontisaren kontra edo eskarremaren kontra erabila. Ditugu, Astizek gitarretako poli bat eman, Uriondo ere Zabalean dago, Joritz Egiguren, Mariezkorrena ja, epailen esanetara, eta norketa laster hasiko da. Pelotaren norkezpena ere egin izan egita hemen, zuek hor zaudetena bezalaxe, pelotalekoan dagoen jendeak, eskartu egiten duelako. Jakitea, pelotari bakoitzaren datuak zeintzu diren. Nu jaiatakoa den, edo zebat urte dauzkan, eta zer horako kurrikuluna duen, eta, bueno, guk kurrikuluna eta horiek beraien palmadesak
Aurrera doainean txapeketa aipatuko dugu, ze bestela txapeketako partidu denak eman behar baldin ditugu, altera kontuak zenbat aldiz gauza berinek errepikatuko ditugu, ez dakit zuek horre egun izango zarete ontzat aspergarriak izango diren kontu horiek edo ez, baina bueno, tarteka komentatzea ez dago guz. Gaur ere oso itxura edarrarekin hemen Antigo pelotalekua aurkeztu dituzte bi urdinak, Mariezkorna egiguren, Uriondo aurkeztu dute eta Unai Astiz ere ja aurkeztuta dago, beraz Leon Castilla bota eta epailen esanetara bi Mikel epaile, Mikel Arroyo zuetako askok ezagutuko zenuen, ligako epaile izan delako, jaialdi askotan, ligako profesional ligako epaile izan delako, eta Mikel Manterala ere, bereziki afizionatu munduan, ibiltzen zeraten ikusleontzat, seguru oso ezagunak zaizkizuela bi epaileak. Txapa, irera, urdin, sakea Joritz egigurenek. Gogoratzen eiz, bi urte izango dira, Joritz egiguren behin olaxe Antigoko txapeketako finalera iritsi zela, eta oporrak hartzen dituzuen, badakizu, oporrak ekari zartu gara izaten direla. Eta Joritzek Grezia alderako, okerzpaden emanago, bidei antolatua zeukan, eta bideiak gero utzi behar izan zuen, Antigoko finalagatik. Hor da, egiguren sakera, Joritz. Hartu da baia, kronometroa martxan jarri dugu, atera sakea, ezkarrez Uriondok. Ezkarrez pelataka da bikaina Mariezkorna. Bolea Uriondok eraman. Egiguren, ezkarrez moztu zabalera, Alzizte jaso. Egiguren esotamanaz azkarroman gora joan da, bat eta huts. Gorriak irabazen asegira. Egiguren, gora botatako peletari eskar. Bat eta huts. Sake Astizek, Unai. Eta edo, sake nahiko laburra. Ezkarrez, Mariezkornak ondo erantzun. Eta ara, galdu egin du. Ezkarrez aire sartu da Astiz pelota hortara. Eta banako berdikaka. Bat, urdinak, egure Mariezkorrenak. Bat, horriak Astiz zurion. Sakea Joritzen zat. Hor da Tolosarra. Sake luzea atero du. Ezkarra Zuriondok, gora! Aurreko partiduan sakez egindako tantorik ez dugu izan. Eta hemen hause, sakez egindako lehena. Egigurenek egin duena. Eta Uriondok goiko sarera belta duena. Egiguren. Lautarian egin bote. Uriondok, erdi utxeginez, zabarela. Egigurenek atzera. Uriondok eskuin eskua zerreboten untzokan zaindu. Baina oso bota tentea egin dio, eta ezin izan du eraman. Hau da, lehen esaten nuena, pelotalekuak egindako tanto horietako bat. 3 eta bat, guk ala ere, egigureni Joritzi apuntatzen diogu. Hor da Joritz. Hartua baia, Zabalean bote egin, sake atera, Sotamanoz erantzun du Astizek, Mariezkorrak azkarrez bikain atzeratu, Sotamanoz sartu bai, Uriondo baino pelotari datorren bezala karga handiarekin etortzen da, eta ezin izan du eraman, Uriondo galdu duen lehenenkoa. Bat eta lau. Lau eta bat barkatu. Lau eta bat. Sake Uriondok. Sake ez pelota Uriondok dauka. Egurenek aterako du. Bakizue. Pelotarakoko legeak zerrak gintzen duen. Sake erantzun behar duen atzelariak edan behar diola. Sake atera behar duen aurrelari pelota. Eta era. Sakatu bai.
Egigurenek eta ezkerrez Uriondok goiko txapara bota du. 5-1. Momentu zinolako arazori gabea. Urdinentzat oso pelotaka da gutxirekin. Gaurko bigarren neurketa. Eguren, sake atera du. Bostea bote egin, ezkerraz Uriondo jaso. Mariaz Korrena. Lauteretik ezkerraz bikain. Uriondok eskuinez. Ezkerraz Mariaz Korrenak. Agarra beso. Uriondok eraman. Mariaz Korrenak, suelto, fresko. Seitik Uriondo gora. Ez dago gaur tanto azera hontan gizat buruagakoa bere honenean. Bisake galdu ditu, beste di pelota gehiago bai. Eta markagailuan 6-1 aurretik ditugu. Joritzik igurena Mariaz Korrena. Gure zakean. Erdiratera duena. Uriondok eskuin txokora. Ezkerrez egigurenek arro loratu dator pelota. Bosteritik ondo Uriondo. Eskuinez Mariaz Korrenak. Atzera Uriondok. Mariaz Korrenak, bikain. Atzera Uriondok. Jaso Mariaz Korrenak. Uriondok lautik atzeratu. Arreboteko zulo ondotik. Ezkerrez eramateko moduko pelota zen. Baina Mariaz Korrenak ezkerrez goda bota du. 2-6. Sake Astizentzat. Atera du. Sotamanoz egiguren erantzuna. Bostetik Uriondok. Bosterian Uriondo. Ezkerrez Astiz. Boleaz Mariaz Korrena. Ezkerrez Astizek ateratu. Mariaz Korrena atzerak akorrika. Seitik etxekoan utzi. Astizen biparetakoa. Egigurenek ezabaletik txekora. Astizek ezkerrez atzeratu. Mariaz Korrena atzerak akorrikan. Lalara mandu. Gorria tanto dominatzen. Astiz ezabalera. Jaso egigurenek. Bikaina Uriondoren pelotaka da. Ia boterik egikabe, erreboten sortzeko moduko pelota zen. Atzera Astizek ezkerrez boleaz. Mariaz Korrenak ezen. Oso behartu da jarri da pelota urtera. 3-6. Astizen meritu atantan. 3-6. Sakea Ultzamako nahi Astizentzat. Ezkerrez Mariaz Korrenak zabalera. Uriondok atzelatu. Bosteritik ezkerrez. Mariaz Korrenak zabalera. Eta bildu ezkerreman Uriondok. Ezkerrez Mariaz Korrenak. Eman Uriondok. Mariaz Korrenak eskuinez. Uriondok bosteritik. Mariaz Korrenak. Beti komentatzen dugu Antigon. Pelotaleko hontan, aurrelariak normalean, beren ahalak erakusteko aukerak gehiago izaten dutela, atzelariak baino. Pelotalekoak zabaleran, beste pelotalekoen tamaina berdina duelako, eta atzelariak, jotzaileak ere, hemen dominatzea gehiago kostatzen delako. Eta orain, Mariaz Korrena izan da, pelota kanpora bota duena, eta bostanto zatzetik ibilerenak bitantzera torri gira. 6 eta baltzen egon da, orain 4-6. Sake Astizek intentzio guztiarekin zabala erdera du. Ustekaben harrapatu du. Mariaz Korrena. Eta tanto. 5-6. Sake segindako lehena. Unai Astizek. Joritze egigurenek bi egin ditu. Ordo Astiz. Ezkerrez Mariaz Korrena kutx. Bueno. Bada zerbait. 12 tantotik, 4 sake eginak. Bina. 2 egin ditu egigurenek, 2 egin ditu Astizek, Astizek gainera 2 segidan. Sake atera du Astizek, bolea sartu da egiguren laguntzera. Astizek utzi, Uriondaren pelotaka da, bolea egiguren. Ezkerrez, justu aliagatu da txokan utzi. Egigurenek eta tanto. Ez zuen asko falta. Egiguren pelota horrek txapa ere harrapatzeko.
baino tanto. 7-6. Gogoratuko dugu, Joritz Igurren Iker Mariezkorrena 6-1 aurretik egon direla, gero Unai Astiz eta Oriondok berdintza lortu dutela 6an. Eta orain 7-6. Aurretik urdinak. Eguren sakera. Ordoa. Zabale emoti egin, sake atera. Sotamanoz Astizek erantzun. Mariezkorrenari aukerako utzi dio Igurenek. Honek atzeratu, reboto ondotik Igurenek ez da sartu eraman. Ezkerrezak Igurenek. Seitik Uriondo. Ezkerrez bostetik. Mariezkorrenek. Paso Oriondok. Eguren laugarren kuadroraino joan da pelota bila. Uriondo bosterritik hemen. Bolea, Eguren zabalean, jaso Astizek, Egurenek aizki botatako dejada txokora, arro egia, aukerako utzi dio Uriondori. Sotamanoz ondo Mariezkorrena, bolea Uriondo. Ezkerrez Eguren. Uriondo berare aurreraino joan zen, irutik atzeratu, Mariezkorrenak eraman. Astizek eskuinez, Mariezkorrenak ezkerrez. Lauteritik Uriondok atzeratu. Ezkerrez eraman Mariezkorrenak, Astiz. Pelotaka da bikaina, errebotera doa. Ezkerrez Mariezkorrenak eraman. Ezkerrez Astizek atzeratu. Boleaz Mariezkorrenak, Astiz. Hirugarreko adrotik txekoan, moztu Egigurenek jaso. Gantxo zabalda eta bikaina harrapotu ordea Egigurenek. Astiz, etxekora. Mariezkorrena da, berak harrapatu, Astizek atzeratu. Oso nazien dijoa, tanto eta tanto. Zazpina. Polita tantoa. Azkenetako Joritz Eguren bera. Atzelari ez zineraman eta zazpinako berdinketa. Partiduko hirugarren berdinketa. Bara egon dira, zeina egon dira, zazpinako arekin ditugu. Sake Astizentzat. Ordoa. Nazarra, sakea intentzi guztiarekin zabalera. Mariezkorrenak zabaletik ezkerremara. Bostertik Uriondok. Bosten Mariezkorrena. Ezkerrez Uriondok. Mariezkorrena. Uriondo lautarrian. Kantxardian Mariezkorrena. Astizek utzi. Uriondok lautik atzeratu. Bosterdian Mariezkorrena. Boleaz Astiz. Eguren Joritz. Ez dauka Joritz Egurenek orantxe gutxi profesionetan debutatu duen Jolen Egurenekin zer ikusi. Uriondoren pelota justu libratutako iko txapatik eta ia rebotean sartu ezkerrez boti Boleaz. Etzen arraza eman duen bezala Mariezkorrenak eramatea. Beste pelota bat arrebote ondoan, hau Astizek jarritakoa. Eta markagailuan gorriak aurretik. Aspaldiko partez. Bat eta utxekoan egon dira aurretik, berriro orantxe ditugu 8-7 aurretik. Ordo Astiz, sake atera du. Ezkerrez Mariezkorrenak erantzun. Ezkerrez Uriondok. Lautaritik Mariezkorrenak. Uriondok ezkerrez zabalera. Joritz Egurenek jaso. Ezkerrez Astiz. Lautardian, ondo Mariezkorrena Iker. Uriondo, Mariezkorrena eskiabotaren egin ezkerrez txokoan edejada Astizek. Mariezkorrena ondo ailegatu da, berak errebotera. Errebotatu Uriondo. Ai! Alegin dudak izana. Frontixan sartu da, baina ezkerreman gora joan da. Mariezkorrenak merituz egindakoa. Beste berdinketa bat. Zortzinakoa. Banako aurrena eta azken liruak segidan. Seina, zazpina, zortzina. Sakeak Egurenek. Zabalean bote egin. Sake atera. Uriondo jaso. Mariezkorrenak zabalera. Astiz pelota bila. Eguren mota dejada txokora. Txost egin dio eta bigarren motan ailegatu da. Astiz. 9-8. Estatistikak repasatzerakoan, ia zenbaki berdina dituzte.
Bi aurrelariek egindakoak bosna tanto. Astizek egindako bost, Egigurenek beste bost. Bi aurrelariek galdutako bat. Astizek bat, Egigurenek bat. Bi atzelariek galdutako bina dituzte. Mariezkorrenak bi, eta Oriondok bi. Mariezkorrenak bat egindakoa dauka eta hortze dago 9-8 marka gainean. Egigurenek sake atera eta Oriondok erantzun. Egigurenek azkarrez. Lauterian Oriondo. Mariezkorrenak azkarrez lauteretik edarki atzeratu du. Oriondo, kantxarrian, zeiterrian. Mariezkorrenaren beste pelotak eta batau ere atzera. Oriondo gozondo eraman du. Ezkerrez Mariezkorrenak. Eskuinez atzeratu. Astizek. Bete kaskorra gendio, baina no moldatu da Nafarra, Berriozargoa. Atzera Oriondok. Mariezkorrenak jaso, ezkerre majo, Astiz. Ezkerrez piperetako batekin. Jaritze Egigurenek zabaleti zabalera jokatu, Astizek atzeratu. Bolea zutx! Mariezkorrenak. Honek errezegi. Tanto egin da ikusi du. Laugarren berdinketa jarraian. 6, 7, 8 eta orain 9. Esan dako, entzule, Twitter bidez ere jarrai ezakezuela, Antigoko txaldeketa, albisteekin, eguneko irudiekin, elkarrizketekin, urrengo egunekoaren aurrerapena, urrengo egunekoa esan da. Datorren aste artean izango dugu urrengo eguna, 3. Mariezkorrenak ezin pelota jaso, 10 eta 9. Astiz eta Oriondo aurretik dira. Unai Astiz. Bultzamakoa. Sakera. Atera du. Ezkerrez Mariezkorrena. Oriondo. Lautik atzeratu. 6-4 bikain Mariezkorrena. Oriondo eskuinez. Mariezkorrenaren pelotaka da. Ederra da. Ezkerrez Oriondo atzeratu. Atxeenik hartu gabe doaz pelotariak. Ez dute presarek izango mendik alde egiteko. 15 minutu. Lana hasi direla eta jokautako kemeretzi tanto. Mariezkorrena bostetik ezkerrez. Oriondo. Eskoinez bostean. Lauteretik Mariezkorrenak. Oriondo. Eskoinez. Mariezkorrenaren pelotaka da. Oriondo 6-tik oso eraman. Eguren. Mariezkorrenari laguntzara lautarri behin joan da. Astizek atzeratu. Eguren engancho. Ai, ondo ailegatu da. Oriondo pelota hortara. Baina ez izan du jaso. Eta beste berdinketa bat. Partiduko 5. jarraian. 6, 7, 8, 9. Eta orain 10. Sakea Egurenek. Gorda Joritz. Zabalean bote egin. Sake atera. Oriondo ondo erantzun. Eguren zabalera. Aire sartu da Astiz. Botera azkarraz pikaina emanaz Mariezkorrena. Eskoinez Oriondo. Ezkerrez Egigurenak arroa utzi du txokoan. Ezkerrez atzeratu Astizek. Boleaz Mariezkorrenak eraman. Oriondo. Pelotaka da bikaina, mitxe zabalera. Erreboteatuz, nahiko egin du. Pelota eramatearekin Mariezkorrenak. Ezkerrez Egigurenak aukerako Astizek txokoan ederki utzi du. Nola engainatu dituen bi aurkariak. 11 eta 10. 11 eta 10. Nola engainatu dituen eta pelotariek utxarte txiki bat. Guk ere utxarte hartzeko baliatuko duguna. Markagailuan ikusten duzue. Gorriak zantza batez. Aurretik direla Unai Astiz eta Oriondok 11. Joritz Egiguren Mariezkorrenak 10. Hartu dute. Eta ordoa sake ateratzera Astiz.
klasiko hori. Ezkerrez atzeratu, Joritz Egigurenek. Uriondok eraman. Egigurenek ezkerrez. Ezkerrez Uriondok atzeratu. Mariez Kornaren pelotaka da. Uriondok. Ostarditik. Mariez Kornak eman. Bueno, hemen barriketan arekin bitartean. Alde berean prostak zaintze ezkarraiz izaten eta konpondu ditugu konpondu beharrekoak. Eta beste berdinketa bat. Amaikanakoa. Ezin beraz, azken aldi hondan oreka gehiago izan. Seinako azgeroztik bete ditugu berdinduta. Seina, zazpina, zortzina, beherotzina, amarna eta orain amaikana. Hor da Joritz Egiguren. Zabalean bote egin. Sake atera du, ezkarraz Astizek Zabalare arantzun. Egigurenek honek tanta arrezek egin dira. Egin da ikusi du baino ez. Botatako dejada. Ez da arreza egin duen egitea. Zuzenean frontixetik kanpo botatzea. 12 eta 11. Astizentza sakea. Ordu Astiz. Sake atera du. Ezkerrez, Mariez Kornak ez zuen pelotarrok urrutik goiko txapa. Eta botiboleaz, ez da ondo jarri Uriondo, eta beste berdiketa bat, nola ez? Amabina. Basandakoa, seina, zazpina, zortzina, beheratzina, amarna, amaikana, amabina. Nordaki amairu garnare ikusiko te dugu. Joritz Egiguren Zabalean bote egin, sake atera du. Uriondok eskuinez oso ondo erantzun. Ezkerrez Bostaritik eraman Mariez Kornak, Astizek atzeratu. Mariez Korna ezkerrez Zabalera, Astizek kontrakatxatik bildu ezkerromatik atera. Mariez Kornak, Uriondok atzera indartxu. Ezker ere Mariez Kornak utx. 13 eta 12. Mariez Kornak galdu duen 5. pelota da. Atera duzakea Astizek. Zabalera. Mariez Kornak jaso. Zotamanoz, Astizek. Botera atzeratu loratuz pelota. Egurenek Uriondok eraman. Mariez Kornak Bostaritik. Uriondo eman eskuinez. Marka leitzake urdinak egiten baldin badute beste berdinketa bat jarrian ikustea. Ezker Mariez Kornak. Uriondo kantxardian. Eta begira. Zaldazena. Berdinketa. Amairuna. Ba, 4, 6, 8 berdinketa jarrian. Ez diralako gauzak eraskotan ikusten. Gaur emintza tokatu zaigu bat. Sake atera du Egigurenek. Ezkerrez eraman Uriondok. Ezkerrez indartxu atzeratu Egigurenek. Uriondo zeitik jaso. Eguren botera irutaritik. Astizek utzik. Uriondok eskuinez. Mariez Korna aurrera joana da. Ez du gozatu. Uriondok lautik eman. Bosterdian. Mariez Korna. Ezkerrez atzeratu Uriondok. Bosterditik atzera. Mariez Kornak arrebotera doa. Botibolea sartu da Uriondo. Ez zineraman. Urdinak aurre hartu dute. Uriondo galdutako pelota honekin 14 eta 13. Bederatzigarren berdinketa jarrean ikusiko dugu ba. Partido hasi dela 23 minutu. Egiguren eta Mariez Korna aurretik Joritz, sakean. Atera du. Ezkerrez Uriondok. Ezker zindartxu Egiguren Zabalera. Astizek, hola! Ba, ez dagoa. Bederatzigarren berdinketa jarrean.
Astizek gora bota du. Eta 15-13koaz, 2 tantoz aurretu ditugu Joritz Egiguren eta Iker Mariezkorren. Sakea Joritzentzat. Hor da Tolosarra. Zabalea bote egin. Sake atera du, Sotamanoz erantzutera Astiz ondo. Egigurenek atzeratu. Sotamanoz baitare Uriondo, Mariezkorrenak atzera. Egina geraman, arrimatutako Mariezkorrenak azkara oso ondo. Gurutzatu egi ordea eta kanpora. Oso ondo sartu bai. Inori dali duen pelota kanpora joan da. Eta 14 eta 15. Sake Astizek erdi-erdiratera duena. Mariezkorrenak erantzun. Astizek eskuinez ezkarreman. Ia txoste ginez Mariezkorrena ondo berna egon da. Uriondok azkarraz atzeratu. 6 kuadratik eraman Mariezkorrenak. Uriondok atzera. Orda pelota loratu arreboteko zulo ondora Mariezkorrenak eraman. Astizen pelotaka da. Ezkerraz Uriondok zabalera. Eskuinez jaso. Astizek. Uriondo, Mariezkorrenak ezkerrez zabalera. Astizek indartxo atzeratu. Ezkerrez Mariezkorrenak. Uriondo hemetxe da zabalean. Dakala bota nahi izan du bota ere bai. Baina txapara. 16-14. Urdinak. Egiguren eta Mariezkorrena irabazten. 16-14. Astiz eta Uriondoren kontra. Sakea Joritz Egigurenek. Hor da. Zabalean bote egin. Bostean bote egin jarri dut, tanto. Ez izan du. Uriondok pelota eraman. Sakez Egigurenek lortu du 3. tantoa. Joritz. Berak Sakez 3 tanto. Unai Astizek 2. Zabalean bote egin, Sake atera du. Airez erantzutera joan da Astiz eta erantzun ia piletalekuetik kanpo bote du. Ondo itxia dagoelakoa piletalekoa. 18-14. Sakeaz 4 tanto Joritz Egigurenek. Hor da Tolosarra. Zabalean bote egin, Sake atera. Boleaz Astizek erantzun. Ezkarraz Egigurenek indartsu zabalera, boleaz Astiz. Zabaletik zabalera jokatu Egigurenek. Jaso Astizek Mariezkorrena zabalera, ezkarra irez Astiz. Mariezkorrenak lauteritik, ez dakit. Egin izuen. Ezkarrema joaz biparetako bat, txapara bota duena. Mariezkorrenak galdu duen 7. pelota da. Eta markagailuan gorrientzat 15. Astiz Uriondok 15, Egiguren Joritz Mariezkorrenak 18. Atzoko neurketatako baten azken tantoa zeruten hori, baina ia pelotera galtzatu gira lanera. Sake Astizek atera eta tanto. Lauterdian txoste eginez izan da eta Astizek Sake egindako bere 3. tantoa. Aurreko partiduan Sake tantorik ez, eta hemen ja 7 badara matzatu. Eta orain Astiz bere buruarekin oso sarre. Pelotari galdu delako 19-16. Aurreko partidua esatean, esango izuete errez irabazi dutela, Aitor Zabalak eta Andoni Gazkoek 22-7, Josu Agirre Maioa eta Jagoba Urangaren kontra. Sake Egigurenek 19-16. Irabazten duenak garaipena noski, puntua zelkapenerako, baina galtzaliari ere beti komeni aleg eta tanto gehien egitea, gero aberajetan askotan posture bat
tanteagatik erabakitzen baita. Astizek ezkerre zabalera. Egurenen jaso. Eskuinez Uriondok. Lautarrien Mariezkornaren pelotak da. Astizen bolea. Zutxarra Mariezkornak. Indarrez atzera Uriondok bosteti boleaz. Ezkerrez Egurenen moztu. Ezkerrez Astize jaso. Arribatu. Mariezkornak Lautarritik ezkerrez. Eskuinez hetxi Astizek eta tanto. Eguren izan da, ez zuen pelota horrek Eguren ezertxore ez eramateko. 17 eta 19. Ja, emozio pixka bakia bere daukago. Pelota zale asko izaten dira, beti nahiz zerutzenako 22 eta 21. Emozio azkeneko momentu arte izateko. Saka atredu Astizek erantzun, Mariezkornak erantzun baino gehiago jaso. Astizen biparetako aminik egin gabe. Egurenek zabaletik txokora, bolea zorain Mariezkorna. Astiz, txokoan moztu. Egurenek iruteritik jaso. Ezkerrez Astizek. Ez dira hor, Eguren da Mariezkorna ondo konpondu. Astizek atzera, gantxoz Mariezkorna. Astizek atzeratu, ezker boleaz Mariezkorna. Txapa gainen eharki moztu du Astizek, 18 garrona lortzeko. 18 eta 19. Pozi da, Antigo da bidutza egon pelota zalea. Eta gure, bai, noski. Horrelakoa ikusita. Esan dizut lehen, datorren aste artean izango duela, txapeketa honek, bere 71 izian jarraipena. Aurten astean, astero bi jaialdi, aste artetan da asteazkenetan, salbu espen batekin. Sainazio egunak Gipuzkoan da Bizkaian jaira, eta egun hortan, uztailaren 21 izan ordez, asteazkenari berez zegokiona abuztuaren lehenean jokatuko da. Bostetik Uriondo, ezkerrez Mariezkornaren pelotak da bikaina. Uriondok, ia arrebotean eskua sartzeko toki gutxi zuela eta eramandu eskuinez. Uriondo bera orain. Bostetik ezkerrez, Eguren pelota bila iruterrira. Biparetako batekin kontrakantxatik Astizek ondo jaso du. Bote txarra egin dio, ondo jaso du. Mariezkornak Astizen pelotak adatzera. Bostaria Mariezkorna. Eskuinez atzeratu Uriondok. Bostaritik Mariezkornak. Ezkerrez Uriondok eraman. Eguren pelotak da Uriondo boleaz, bostetik eraman du. Eguren tolosarrak maztu zabalela. Astizek utz. Geietan 18. Kanpotik badakit. Gauza garrez ikusten direla, erraz esaten dugula. Eramateko pelota zela, dudarik ez da. Goratuko dugu partiunek 8 berdin eta jarrian izan dituela. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 eta 13. Eta orain bi tantoren aldearekin ditugula Eguren eta Mariezkorna. Eguren ordoa sakera. 4 tanto lortu ditu sakarekin. Atera du. Ez oso ondo Astiz, erantzun ikaina eman dio. 6tik Mariezkorna jaso. Uriondok eskuinez eman. Mariezkorna 6tik eskuinez jaso. Ezkerrez Astizek. Eguren ezkerrez atzeratu. Uriondok eskatu eta ondo utzi di Astizek. Mariezkorna bostetik ezkerra majo, atera da pelota. Lautardian Uriondo. Ezkerrez Mariezkornak. Uriondo 6tik. Ezkerrez Mariezkorna. Bostean Uriondo. Lautaritik Mariezkorna. Ezkerrez Uriondo katzeratu. Mariezkorna bikain. Edarra pelotak adaiker. Botibo lehaz. Eskua sartzeko justuko tokiarekin. Uriondotan Egurenek atzera. Eta boleaz. Bizkaitarrak erantzun. Egurenek beste pelota bat atzera. Mariezkornak. Eta Astizia ikusle partidu tanta hontan. Eta azkenerako ezin. Uriondok. 21 eta 18.
Sakea Joritzegi Urenek, bere azken sakea. Sakearekin lautan da lortu ditu, eta hor da jendea bentsalo artean. Sake atera du. Uriondo, Kristu erantzun du txokora, Ezkerrezegi Urenek atzeratu. Uriondoren bolea. Ezkerrezegi Urenen pelotaka da, barruan baldin bada barruan da, eta tanto eta bokatu da. Bikaina Zabalera, hemen txeatzean gurutzatuz, 22 eta 18 amaitzarik bokatu da partidua. Bizkor joan dena, 34 minutuko irauperarekin. Honen bestez Garko egunak eman beharreko eman digu. Garko bi partiduak joan zaizkigu bezala, lehenengo ez da ora izan. Errez erabaki dute Aitor Zabalak eta Andoni Gazkuek bere gintzat partidua 22 eta 7koaz Josu Agirre Maioa eta Jagoba Urangaren kontra. Eta bigarren hontan 8 berdinketa jarraian egin eta gero, eta guztira partiduak 9 berdinketa izan ditu. Urdinentzat garaipena, Joritzegi Guren eta Mariezkorrenak 22, Astiz eta Uriondok 18, 34 minutuko partidua, Sakari esker, Egigurenek 4 tantoa lortu ditu, Astizek 3 lortu ditu. Honen beste zentzule, gaurkoa mentxe uzten dugu, gogoratuz, datorren aste artean, jarraipena izango duela, Euskal Herriko torneorik zaharrenak 71 edizio, 71 urte antiguokoak dituenak eta datorren astearterako hauxe duzu menua. Julen Alberdi eta Ibar Loza, Badin eta Zubizarreta ondo jartze baldin da Zubizarreta eta Sánchezen kontra. Julen Alberdi eta Ibar Loza barkatu, Larra Zabal eta Ekain Etxeberriaren kontra. Eta senior mailakoan Badin eta Zubizarra ondo jartze baldin da Sánchezekin, Esposito eta Aitor Leizekeren kontra. Gure aldetik entzule, besterik ez, bakarrik gogoratu, lehen esaten izuena, Twitter ere badaukagula, eta Twitter bidez antigoko txapeketak jarraitu ezakezuela, albistekin, emaitzekin, neurketen aurrerapenekin, partiduetako irudiekin, elkarrezketekin, antigoko pilotazaleoken aurkituko gaituzue Twitterrean. Gaurkoz besterik ez, datorren asteartean kontu gehiago, antigoko txapeketan gozatuko zendugutelakoan, nahi genuen mintzat hori zen gure nahia, eta seguru nago, atzo jarraizaile asko izan baldin magnituen, gaur gehiago izan ditugu, eta seguru nago, datorren asteartean oraindik eta ere gehiago izango ditugula. Eskerrik asko ikusle, datorren asteartean arte.